Gaurko bigarrengo platera, tomateak, ezta? Bai, tomatekin ingo dugu. Hori da, bino tomateakin, gozoa. Bai, sorpresa bat da. Sorpresa bada? Bai. Bueno, ba, adi egon, sorpresa baldin bada, Bueno. osagaiak esango dizkizuet eta zuek adi egon. Azukrea, jogurta eta tomateak. Zeitxureko tomateak, ez da? Galantak ekarri Oi, dituzu. bai. Hauek ekarri eman dit Martino Larrak, bera hor Tolosan Santa Luzi auzoan dauka baratza, eta bueno, tomate izuragarria dauzka. Berak aukeratutakoak, ez da? Bai, Txorienerako. ni gainea Ondo. beti esaten diot. Haundiak ekarri, nahi gustatzen zaizkit eta. Eta mamitzuak, ez da? Bai, esan behar dizuet, oaingo platera, da, bueno, oain igual ze baia modan bat dao, ingo dugu tomate marmelada bat. Ni frontoien hasi nitzanen platikatan, goatzen naiz alazne, bueno, antzeon lanen, eta beti daukat goatuta, normalen juten itzan ostiral gauetan, larun bat egun osoa eta igande guarditan. Eta ostiralero beti mermelada tokatzen ziten eta beti daukat goatuta. Claro, oain igual pixkat modan dago, ez? Bai, baina zuek aspalditik hasitako. Ja, bueno, oain ja ez dakit ez dut uste egiten duenik, baina, bueno, eta oain oso erresa da, bueno, da errezeta bat, edozer gauzekin egin dezakegu mermelada, osake, erabili behar deula, tomatea pixatu, jakiteko zenbat pixatzen du, Proporzio berdinean? ez erabiltzen da kilo bateko 300 gramo azukre. Hori da. Eharra tomatia, Oharra ia 600 gramo, 581 gramo. Orduan, erabili behar deu, hiruko erregla egiten dugu, eta 200 eta 20 gutxi gora bera. Así que, tomatea zuritu, kontutan izan behar dugu tomatea edo, bueno, segun ze produktukin egiten dugu, normalen fruitukin eta dena, ura asko dauka. Bai. Así que hasieran, igual pixkat, Soltatzen du... bai, ur asko eta ematen du ez dala ingo, baina utzi pixkanaka iten, eta ikusiko du nola ur hoi evaporatu iten da, eta azkenean loditasuna lortzen dugu egiteko. Hau interesantia da, ni pentsatzen ez, bueno, magina tomatea jaten aurtengo udaran enzaladetan, horrela ez, baina tomatea da gizu ze gertatzen den baratzan. Dana batea, zagoentzen tomateik ez, eguzki egin zai heldutzeko pixka tomatia, eta gero dana batea. Eta behira, enzaladan jan, eta gero marmelada egiteko aukera, ezta? Bai, gainea, mermelada bai, urtean zehar jateko Hori da. Lehengoko amatxok, nik esaten den bezala tomatea enbotatu egiten dute, zuten, bueno, oain, bai gazteak batzuk ebai nola, oain pixka bat dena produktoreak izateia, aidia egiten. Baina, bueno, hau beste erabat da gordetzeko tomatea. Zatitu, igual da tamaina, zatikan gero puskatu egiten da. Hori da, gero berrindu egingo dugulako, ezta? Bai. Zatitu. Bemendikan bezarkada bat bialdu diozu, zure hornitzailea baratzako nola goxema... Bai, Martin. Hori da, Martin. Bai, esango du. Hori da, horrexen jarraitu tomatia egiten, eta beste barazki batzuk baita, ere? Bai, gaina eukitze ditu denetatik, hilarrak... Aztian behin zerkauzian izaten da? Ez, bera ez da zerkauzia juten, ez. Ni harremanak dauzkat produktore askokin, eta, klaro, beti ezin dezu denei erosi. Así que, ondo. Ikusten dezuen bezala, igual zaio zatikan gero puskatu iten da. Bai, martxan jarriko dezua? Bai, emai jozu. Hola, xinba. Bueno, ez dut esan, baina ikusten dezuen bezala, tomate hau haragi asko zeukan. Bai, orduan hoi oso ona da mermelada iteko. Oain, egingo duguna da azukrea pixatu. Bai. Kilua 300 gramo. Osa, kilo bat tomate, 300 gramo azukrea. Igual... Utxura, bera, hola xen, bai. Eta gero, egiten danean, pentsatzen dut potuen bete, baino marian egozi, eta urte guztian jateko aukera. Bai. Bai, merindetan dago zeitan, bai, ez da? Tostada batekin, olio pixkat jarri, gatzenarri pixkat. Bai.
Gero gainean zaurgaiztiko pixka jarri nahi baldin badari, bai? Kasi gozo Bai. puntori emateko. Bueno, nik normalen erabiltzen dugu, bueno, elatukin. Elatuarekin. Bai. Jogurta erabili berrian, elatuakin. Bueno, bueno, azkenen plater asko egin dizakezu, oain nola pixka bat, nola babarrunak ditugu, oain pixka bat postrea jateko, zerbait Jeisteko aldea. jeisteko, ba, erabil ekarri dut jogurra. Baina elatukine bai oso nada. Gatz elatua, edo jogur elatua, edo ez hori da. Orduan, hau malako jogura da, hauek dira laburun dauden eta egiten dute lakteoak gazta, jogurrak oain hasi dira elatuak iten, oso onak. Bai. Hau pixkat itxoin nengo gehu? Bai, Bost minutuan dola, pixka ez gehiago? dakit ikusten da, baina ja hemen ura atea da ja pixka bat. Hori da. Bau berotu bitartian, Begira, earkin burriztu da. Bai, bai. Karamelizatu da baita ere pixka bat. Ikusten da, ikusi nola jartzen da horrela, azukrea ja karamelizatu da. Gorputza hartu Bueno, du. gozoa gustatzen balin bazaigu, nahi balin badeu, Bai, pixka gehiago. bat gehiago. Kiloko 300 gramo zamarrian, 350 marra, ez asko ze gehiago ez, Nahi balin badegu gogorra gelditzea, gelatina pixka bat bota eta horrela gogorra gelditzen da. Baina, bueno, gure kasuan, netzako bai, baina, bueno, nola jendea batzutan iten du. Bueno, oain ja, ikusten dezuen bezala, ja. Gorputza hartu du? Bai, ja, inda dago, kenduko deu, eta, bueno, platera izango zen bakarrikan jogurra, nola hau azukrea ez dauka, baina nola mermelada bota bat besterekin ondo. Horregatik ez du behar. Hau da, etortzen da bezala, hortxe. Jogurra pixka gorpuz duna, ez da? Bai, hoi gainea egitan, oso ona da. Oso ona da. Bai, egiten duena da, pixka bat. Leaburuko jogurta. Dekoratu, hori da. Nahi izan ezkeo, berrindu. Eta bestela hola zati txikiakin ere goxua, ez da? Oso goxua. Oain ez daukagu, baina menta pixka bat nahi balin badegu dekoratzeko jazteko. Ikusten duzen bezala oso plater errexa da. Eta nahi balin bada batzuk zaten nahi, ni pepita zalia ez nahi da. Hori iragazi eta listo. Hori da, baina kasu honetan, hola zen. Zati txikiakin. Hori da, gaurko bigarrengo platera, fresko-freskoa. Gure xefaren azken ukitua, tomatea zuritu eta zatitu. Azukrea gehitu, guztia murriztu. Jogurta ipini eta gainean tomate marmelada. Daztatzeko prest. Jogurta tomatearien, bilo. Hori da, bai, hartu. Hori da. Kombinazio ona, Oso kombinazio ona. Eta oso ezaguna ez da? Badakizue, baratzeko tomatiakin, mamitzuekin, marmelada goxuekin. Animatu zaitezte. Gaurko saioa bukatzen da, baina agurtu nahi dugu pertsona berezi bat, ez da? Bai, Roberto Ruiz. Beso, Roberto Ruiz. Eta, bueno. Hori da, Frontoiko sukaldaria, goi-mailako sukaldaria. Hemendikan bezarka da handi bat, eta ondo izan. Gaur bagoaz, eta bihar, ordu berdinean, berriz hemen izango gaituzue, zenekin, Soniarekin. Jo, bihar arte.